Aito, eguerdi on, ondo, ondo zan beharko beti. Bai, bai, Lehenik eta behin, nor da Kepa eta zergatik hautatu du, bueno, ez leku hau, baizik eta anbulategia, baina bueno, eguraldiagatik ez du bertan elkarrizketa egiterik izan. Bueno, aceros de llodio, langileoia, lantegia itxi arte, eritxantxako diplomaduna naiz, eta laneko arriskuaren prebentzioko teknikaria. Eta bueno, orain Amurrioko zinegotxi eta bozera mailea udaletxean. Bueno, ambulatorio zarra aukeratu nuen metafora gisa egungo egoera azaltzeko eta zergatik aukeratu dudan ambulatorio zaharra, baina eguraldia dela eta ezin izan dut bertan egin. Hala ere, funtzean esan nahi dudana da geldi dagoen udalerri bat dugula. Bizitzarik gabekoa, ideia gutxirekin, jarduera gutxirekin eta arazo ugarirekin. Esaterako etxe bizitzarako sarbidea, enpleguarena, gizarte zerbitzuena. Baina bestalde, eraikinak eta potentzialtasuna dugu. Kasu honetan, ambulatorioa berreskuratzeko beste erabiera bat emateko. Izan kulturala, auzoarentzat edo kirol zein kultur taldeentzat. Hortaz, metafora hau da, Amurrio berpiztu behar dugu eta orain gutxiegi erabiltzen ditugun eraikinei beste erabiera bat ematen hasi behar dugu. Edificios que actualmente pues están infrautilizados. Orain Amurrioren programaren barruan zeintzuk dira lan ildo nagusiak? Lehen blokea udal taldeen gardentasuna eta parte hartzea hobetzea litzateke eta baita herritarren artean ere. Bigarren blokea, garapen ekonomikoa eta hiri antolamenduko plan orokorra garatzea, alokairu sozialeko etxe bizitzak lortzeko, izan ere Amurriok dituen bi arazo handi, hain zuzen ere, langabezia eta etxe bizitzarako sarbidea dira. Garapen ekonomikoan zein etxe bizitzarenean sakondu behar dugu Amurriok etorkizun jasangarria izan dezan. Beste bloke garrantzitsu bat klima aldaketarena, trantzizio energetikoarena eta ingurumen politikena da. Ez gaude mendiak industrializatzearen alde, guk autokontsumorako energia politika bat sustatu nahi dugu. Bai banakako kontsumorako, zein komunitariorako, energia zornitu gaitzan, energia talde handien espekulaziori gabe. Sin que eso suponga una especulación de los grandes grupos energéticos. Beste gai bat lan eta zerbitzuen saia hobetzea litzateke. Dagoeneko proposamenak egin ditugu gai fiskalarekin lotuta. Baina horretan sakondu nahi dugu, onuradun gehiago egondadin ondasun higiezinen gaineko zergarekin eta udal zergekin, okerren pasatzen ari direnentzako. Berdintasunean eta zaintza lanetan oraindik ere urrats handiak eman behar ditugu aurrera, pertsonak erdigunean jarriko dituzten politiken alde. Hezkuntzan, kulturan eta euskaran, adibidez, erabiltzen ez diren eraikinak erreferentziagune bihurtu nahi ditugu, erabilera egokia emanez, bai gazteentzako eta kulturarentzako. Eta finean, premia handiak dituen udal bat eta udalerri bat ditugu. Eta foru aldundiari eskatu beharko diogu, finantzak eta egoki bat egin dezan, gauza hauek guztiak modu eraginkorrago batean garatu ditzagun, Amurrioko pertsonen onerako. Por el bien de las personas en Amurra. Euskarari dagokienez, zeintzuk dira orain Amurrioren konpromisoak edo politikak? Ba, lehenengoa, Amurriko udalaren laugarren plana betetxea. Bigarrena, euskararen erabilera sozialera bideratuko aurrekontu saila gehitzea. Eta azkena, Baiaraldeko Euskalgintza Kontseiluaren proposamenak konpromiso hartu dugu. Eta azkenik, zergatik eman behar dio Amurrioko herriak konfiantza orain Amurriri? Lehenik eta behin, eta uste dut bai orain Amurriok eta hautagaitza hau ordezkatzeko hautatu nauten pertsonek egin dutela, lehenik eta behin Amurrion eta eskualdean egin diren aldarrikapenei eman diegun babes guztiagaitik. Tubacexen, Balboespeinen, Hiltegiko langileak, BM-ko langileak, pentsiodunak, Aztarna, AP68-aren doakotasuna, babestu egin ditugu hori guztiak eta gure bete beharra da. Que bueno, es nuestra obligación el hacerlo.
Beste aldea da udal mailan egin dugun lana. Naiz eta indar txikia eta independentea izan, baina ahots propioa dugu udalean. Aurtengo aurrekontuetan 1,250,000 € inguru lortu ditugu eta datozen urteetan lortu nahi duguna da esperientzia, konpromiso eta proposamen gaitasun hori finkatzea. Esa experiencia, ese compromiso, esa capacidad de propuesta, lo que queremos en estos próximos años es consolidarla. 2023ko aurrekontuak onartuta daude, baina gauzatu behar dira. Eta uste dut gu oso aktiboak izan garela proposamenak egiten eta gauzak lortzen, Amurreko pertsonen onerako. Finean, hori baita gure helburua. Para la mejora de las personas en Amurrio, que al fin y al cabo es nuestro objetivo, ¿no?